A ver, nahiko berdintxu, eh? Azkenen saiatu nintzen ere egun guztian, behandu izan zanez partidua, saiatu nintzen egun guztin zehar lasai hartzen, bizitzen, ni nola sentitzen nintzen, sentitzen, eta oso lasai sentitzen nintzen, ba, nekilako zerbait polita gertatuko zala, ja ez partidua bakarri baizik, eta zerbait espero nun, eh? Lehenengo momentotik an, ez, aldabelean sartu, bizi hoi, jendea azkenen besarkatzen aste zaizu, ezagit, ba, akilako nire azken partidua zala, ez? Eta jo, ba, hori barru barrutik sentitzen saiatu naiz. Uztu duzu takila? Bai, oraintxe bertan. Bueno, a ber, ba, denboraldi amaiera guztietan bezala azken uztutzen zuaz, ez? Baina egia botak ainitzela gordetzen da esaten nun. Eta nik bota hori izin berdet. Eske, nik hain futbolen prinsipioz ez jarraitu, ber? Horren esaten da, bueno, beti bazpare, ez? Gordetzen duzen horiek bazpare, ba, bazpare gordetu, ez dakizulako bilarko egunen nun bukatuko zuen. Bai, ja prentxaretoan inunen ere oso barrutik anateatzen zaiten, eta jo, afonika jarri nintzen ja hor, da esaten una berrazte buru ondo iristen aizen, ze gustatuko litzaiake oiu politua tateatzea, bai aldagelan eta jo, bai hemen amaieran egin ungo oiuakin, oso gustatzen sentitzen naiz, ze, bueno, hobeto kerro, baino barru barrutik anateatzen zaiten oiu bat izan zen, eta jo, ba, azkenen horrek ba, nahi asko mantzian. Momentu ezberdin asko, oza, azkatola imaginak, ez? Baina, bueno, gehiago gehatzen naiz, nekan sentimenduakin barrenian, ez? Jo, ez, ze, ez dakit, barrua bete da dakazun sentsazio horrena, zenbat maite dizuten kontuatzen zanen, ez? Benetan zenbat maite dizuen, porque badak jendea maite dira, baina eski hainbeste, esaten honen, eski honen, omen aldi puxka honekin, jo, gauza esko esate ditu honek, ez? Eta, jo, ba, barruoi hola sentitzeak esaten honen, jo, ze sorte duguna naizen ni, holako ingurua eukitzea, ez?